dela eta larumatian, iratzen ondo guztia dakatela, eta animatzeko. Oiartzundikan autobusa 3 aterako da, betiko lehakotikan, eta apuntatu baitare betiko lekuan. Bueno, agerrazia hasiera emango jo. Eskubide zibil eta politikoen alde utzi bakean Euskal Herria. Azken urte hauetan, eguneroko bilakatzen zaizkigu oroak, Euskal Herriaren aurkako eragile sozial eta politikoen legez kanporatzeak, komunikabideen hiltzeak, herritarren atxilotzeak, inkomunikazioak irauten duen bitartean ematen diren torturak, espetxeratzeak, auzipetzeak. Egin ohi den lan politikoro oso modu gordinean zigortzeko autua hartu du fundatuak. Eskubide zibil eta politikoak etengabeki zanpatuz eta urratuz. Hau guztia demokraziaren izenean gainera. Demokraziaren izenean milaka herritar hauteskunde eta instituzioetatik kanporatu dituzte. Demokraziaren izenean 100 lagun espetxeetan eta auziperatuta daude. Demokraziaren izenean lan politikoa egiteagatik 8, 10 edo 15 urteko kondenak ezarri dituzte. Demokraziaren izenean atxiloketetan inkomunikazioak irauten duen bitartean torturatu dituzte. Demokraziaren izenean manifestatzeko aukera guztiak kendu nahi dituzte. Testuinguru honetan berriro dugu aste honetan Euskal Gazterik independentistaren aurka emandako makrooperazioa. Beste 34 gazte gure herriaren aldeko lan politiko egitegatik atxilotuak eta inkomunikazio egoeran. Horrek dakarren guztiarekin. Torturatuak izateko arriskuan daude. Hauen aurkako froga garbirik ez dutenez, inkomunikazio egoera hau erabiltzen dute modu bortitzean beraien aurkako autoinkulpazioak lortzen. Honi guztiak gaitu behar zaio, bi estaten artean darabiltzen trikimaio errepresioa. Bai Espainiar estatuak eta baita Frantziar estatuak ere, errepresioaren aldeko apustu garbia egin dute. Epaitegietatik eta espetxetatik haratago ere, errepresioaren arma erabiltzen dute euskal militanteen aurka. Jarraipenak, mehatxuak, kolaborazio eskaintzak, zigoiak. Honen adibide gordina dugu Jon Antzaren desagerpena. Guztiak balio aldu herri honen aurka, hau guztia onartzen duten horiek non daude, zer diote komunikabideek, non da Jon Antza? Euskal Herriak oroar bizi duen errealitatearen barruan kokatu behar dugu Oiartzungo egoera ere. Euskal Herriaren aurkako estrategia errepresio horren baitan kokatu behar dugu Oiartzuarren aurkako erasoa. Azken finean, Oiartzun ere esandakoaren adibide gordina dugu. Eskubide zibil eta politikoen urraketaren adibide garbia dugu. Zugaiz Izagirre Xumo, 2003ko azaroan susperren zerrendak deituriko sarekadan atxilotua. Abenduaren 9an hasiko da epaiketa, eta 10 urteko eskaera fiskala dauka. Imanol Esnaola, udalbiltzako kide izatea leporatuta epaiketaren zain dago. 10 urteko eskaera fiskala du. Larraiz Sanferro, udalbiltzako kide izatea leporatuta epaiketaren zain. 10 urteko eskaera fiskala dauka. Xabier Iragorri, udalbiltzako kide izatea leporatuta epaiketaren zain dago. 15 urteko eskaera fiskala du. Ruzi Etxeberria, Batasunako kide izatea leporatuta epaiketaren zain. Alain Luna, Imanol Zagaztazu, Iker Zabala, Oñatzar Belai, Oiana Musika, Egoitz Urbe eta Alex Etxeberria. Segiko kide izatea leporatuta epaiketaren zain daude. Ramuntxo Zabartzako, estatu frantsesean preso 4 urte eta erdi daramatza, epaiketaren zain dago. Itziar Galardi, ekitaldi politiko batean parte hartzeagatik epaiketaren zain dago. Ramon Zabartzako Xenper eta Iñaki Aristizabal Arkale 2006ko ekainean zerga iraultzailearen inguruan burututako sarekadan atxilotuak, epaiketaren zain daude. Oian Etxeberria, 1988 auzian epaitua eta espetxeratua. 12 urteko espetxe zigorra betetzen ari da. Manuel Intxospe Txoko, 1988 auzian epaitua eta espetxeratua. 9 urteko espetxe zigorra betetzen ari da. Ander Errandonea Ordozelai eta Estanis López 25 urteko espetxe zigorra dute eta balokosina aplikatu zaie. 25 urte osorik bete behar dituzte, kalean egon beharko lukete.
herritik kanpo bizitzea beharko daudenak ere ezin ditugu ahaztu. Oiartzungo amnistiaren aldeko mugimenduak, batetik, guztia legez kanpo uzteko asmatu duten salbuespeneko lege eta ebazpen judizialak bertan behera geratu daitezen eskatzen du. Bigarrenik, atxiloketa aldietan ematen den inkomunikazioa eta tortura desagertua izatea eskatzen du behin betirako. Horretarako, inkomunikazioa baimentzen duten legeak bertan behera geratu behar dutelarik. Eta hirugarrenik, Euskal Herrian proiektu politiko guztiak defendatzeko eta horien alde lan egiteko eskubidea eta aukera errespetatua eta bermatua izatea ezinbestekotzat jotzen du. Eraso hauen aurrean, herritarrok erantzun egin behar dugu. Errepresioaren aurka lanean jarraituko dugu, antolatuz eta eguneroko lanei eutsiz. Herritarrok eraikitako harresiak geldiaraziko du errepresioaren kolpaketa etengabea. Errepresioa geldituz abiatuko dugu demokraziarantzko bidea eta horretarako ezinbestekoa izango da egunez egun, eremuz eremu, arloz arlo, herri honen aldeko lanari ekitea. Bukatzeko, zenbait deialdirekin eman nahi diogu amaiera agerraldi honi. Lehen aipatu bezala, abenduak 9, Zugaitz Ximoren epaiketaren lehen eguna dela eta autobusa aterako da Audientzia Nazionalera auzipetuari eta bere semeei babesa eskaintzeko. Eta egun horretan bertan, arratsaldeko 8etan asanblada burutuko dugu herria. Hurrengo egunetan ere mobilizazioak izango dira, beraz adi. Irten gaitezen herrira, irten gaitezen kalera. Oiartzungo amnistiaren aldeko mugimendua 2009ko azaroak 28.